aitarekin bidaian. Bi belaunaldi desberdinetako pertsonen arteko talka, komunikazio almenaren porrota, zartzaroaren nabardurak. Amari bera falta zenean aita zainduko zuela agindu zion. Ama joan eginda eta emandako hitza betetzea zaila egingo zaio semeari. Hor hasiko da orain arte aitarekin egiterik izan ez duen bidaia. Aitarekin bidaian. Agurtzanen txaurragaren eta Arantxa Iturberen azken lana. Ai ama, Ixa eta Zetaren ostean iritsi da aitarekin bidaian hau. Eskenatokian aktore eta musikari ezagunak. Jose Ramon Sorois, Joseba Paulaza eta Javier Muguruza. Lehenengo biak aktore lanetan. Azkena musikari eta baita Xumeki bada ere, aktore lanetan ere. Antzez lana estreinatu berri dute. Gero eta gehiago ematen da, hau zergatik, pues, gizarte honetan gero eta jente helduago dagoelako eta bizi iraupenare luzatu egiten da. Orduan nik uste dut oso oso gai unibertsala eta gero eta larriagoa dela. Bat zer egin gure nagusiekin, guri ere iritsiko zaigu, zer egingo dute gurekin eta prest gauden momentu betean ba hemen aipatzen dan moduan zarretxe batera joateko edo ez. Orain arte beti familiaetan geratu dira gure aitite, gure amamak eta bueno, ba aldatzen ari da, ez? Onerako edo txarrerako ni horretan ene izartuko. Eta bueno, eta gero bestalde, bai, zuk aipatu duzu moduan bigarren plano batago dala pixka bat, ba, nire generazioko ba, eta edo nagusiagoak direnen pertsonei modu batera lehengo gure aitek ba, bueno, beti joan etorrian zebiltzan, ez? Aita figura bazan, etxetik kanpo beti lanean. Bat! Bi! Patxi aitakin bakarri gelditu da. Patxi da personaje bat ahula, oso emozionala eta egoeragatik erabat gainditua. Amak aspaldi utzi zintuen, hitza eman zion amari aitaz kargu egingo zala eta hortxe dago, bide hortan. Baina bide hortan gainera aurrean duen aita hori konturatzen da ezagutzen ez duen aita badala. Ez du ezagutu, ez da berarekin bizi izan. Eta orduan bidai hau bilakaera bada eta aita aurkitzeko bide bat ere bai. Neurrago bai, beti hor, zelatan, irririk egin gabe. Ni badakin orden, aita esaten dit, aita! Ba, aita hau nahiko plazako gizona izan da, nahiko juergista edo baino bere emaztea maite izan du eta behaki oso pozik bizi izan du dana, eta emazteare bai behaki. Honen definizio esaldian esaten du zeharra jo, bizitza honek parrezka hartzea baino ez du merezi, ez? Orduan hortik dihoa gizona, ez? Juerga, orduan etxean bai, ama maite minduta zeukan, da hortik pixka bat hortik, bain, ama jundanen ba, komerik. Etxean gutxi bilitakoa, ehondakoa, semea pixka bat hortxe, bere munduan, beste osaba bat bat zehon etxean da harrek, gure maitagarri bazun igual, aita baino, ez dakit, zentzuzkoa ikusten zulako ura, edo, bueno, pixka bat aita hori ba horrentzat izan da, ez utxuneak zentitutu atxan, falta botako zuen, pentsatzet, eta orduan ba, pixka bat, hoi da, guan ama jundanen zer, gubion arten zer, bi mundu desberdin. Guan zartu eta burue junda pixka bat, eta orduan komerik, leheno komunikazio espezio guan zaila ez, eta orduan pixka bat atxa honek, ba hori, triste ikusten du semea, orke beak ez du nartu, ez du ikusten, ez du sinisten bizitza hori, beak esaten du guen, bizitza honek parra egin behar du, dantza egin behar du, bada orduan semeak dantza egiteko norbait beharko du ba, ez, pixka bat hortik atxa jotzen du semea iguruz, orke semea etxean sartuta, lana etxea, eta hori ez da izan atxan bizitza, eta pixka bat hor dago ez, bien arteko kontraizio edo. Da hori, obra honek ba hori saiatzen du pixka bat hori aber alkartzen gehan edo. Ez dago, ez du nire entzat ezirik. Nor izatetik, ez zer ez izatera, eramaten zaitu azturak. Zu, baina ez zu bakarrik. Ez ere zabi urtzen zarenean, beste guztiak zurekin. Edoinuak, kasu batzuetan dramatiko xamarra dira, gero
aldaketa batzuk prestatu ditut, variazio batzuk, esan nahi dut, igual doinu bat momentu batean alai xamarra izan daitekeena, beste momentu baterako aldaketa batzuekin ba beste erregistro bat lortzen da, edo helburua behintzat hori da. Eta orduan denetari dago, doinu batzuk nik uste alaiak direla. Beste batzuk iaia kontrako muturrekoak, oso tristeak. Melankoliatik ere uste dut badutela. Mina ere bai. Ez dakit, kolore asko nik uste daudela. Biluztasuna bai. Historia hor geneukan eta aktoreak ere buruan genitu, Arantxa eta biok eta Javier ere nahi genuen hau egiteko, pertsonaia hau egiteko, lehendik ere Niberarekin ja hau hirugarren ikuskizuna izango da eta oso ondo moldatu gara lanean eta elkar ulertuz. Eta bueno, ni panekin ere, bueno, akordeoia jotzen listona zela. Eta orduan ba bueno, ba pentsatu nun hori zela momentua. Orduan gogoan nuen, beharra nuen, eman nuenetik hortik alde egiteko. Zeda zan oso espektakulu handia, baina zentzu guztietan dena zeukan, ez? Jantzitegia, eszenografia, irudiak, dena zan handia, ez? Eta oso babestua zihoan historia. Hemen nahi nuen zan aktoreak eta historia besterik ez. Orduan eszenatokia ere biluzik dago. Oso modu kontzeptualean kontatzen dugu historia. Apenas dagoen ezer ez eszenatoki gainean, banko bat, eta banko hori bihurtuko da edo bainera edo ohea edo behar duena, ez? Aitaren kasuan bere amets handiena, ametsen nagusia, soinu jolea izatea izan da. Beti, orduan nik nolabait betetzen dudan papera da, bueno, bere amets hori, bere ensoinazio hori, bere itzala, gogoratzen naiz ensaioren batean, pues zuzendariak agurtzenek esan zuela itzala ere bai, pues nolabait hori. Ari naiz gauzatzen nolabait, ez? Aitaren amets hori. Oso personaje kontrakoak egiten saiatu ginen hasiera-hasieratik, aita adinez zaharrena dena modu batera irudimenez edo mentalki gizon sasoitsua da, bizitzari suku atera nahi diona une oro, ilargi eskaintzen dio une oro bere emazteari, hainbeste maite duen emazteari, eta alderantziz semeak ez du ulertu sekula zergatik berak hainbeste maite izan duen amak horrenbeste maite zuen gizon hau. Ze gizon hau beti zegoan joaten, ez? Eta amak esaten omen zion, itzultzen den bitartean, ze itzultzen zenean ilargiak hartzen ziola sentitzen zuen, baina semeak hori ez du sekulo ulertu, ez? Semea dalako alderantzizkoa. Oso erronka nik uste zaila dela, pixka bat nahita nahi ez bakoitza dugu gure perfila, eta kasu honetan nik uste izakeragatik, nire gandik urruti xamar dagoen personaia dela, baina egia da ere, egia esaten dizut nik beste gauza batzuen
beste gauzatzu dira, baino horregatik ere hartu nun erronka, ez? Iruditzen zitzaidalako nigandik oso urrun dagola eta oso personaje emozionala dala eta horregatik ba ez desafio bat iruditu zitzaidan orduan ere eta hala iruditzen gaur bai. Ez dakit nebarruan aurtzan izatenena ematet abotsa nola ez dut abotsa ezin da asko galdatu ezin da karikaturain benetako izan behar dut barrutik etetzen orduan ere apostu erronka edo zailena iruditzen zait hori da, ba, ez adierazi zarra nire abotsa da, baina pixka bat, bai, gestua errezagoa da, baina abotsa nun. Edo personajea, heldun personajeak nola hitz egiten du, ez hori izan da zailena netzarentzat. Ta hortan nahi naiz, dakit, lortuko dion. Hogeita lau ordutan jaso dira gertakariak. Flashbackaren bitartez baina jakingo dugu gaztetan zer nolakoa zen aita seme horien arteko harremana. Antzerkiak atzera edo aurrera, gora ala bera, eskuinera ala eskerrera egiteko bidea ematen duelako. Aitarekin bidaian gehiago kostatu zaigu. Uste dut biok ere gehiago utzi dugula bidean, biok aldu dugu aita bide honetan. Eta bueno, izan da alde horretatik, sentimentuak izan dira pixka bat gehiago utzi behar izan dugu gure aldetik, ez? Eta momentu batzutan, sentimentu horiek adierazteko, norberaren uzten duzunean izan daiteke mingarria, ez? Baina bueno, beti ere, pentsatu, hau gu historia sortzen ari gara, ez da gure historia personala, ez da gutxiago, baina bai erabili izan ditugu hor ikasitakoak hemen jartzeko gero eta gero jenteari ere helarazteko, ez. Hor prest gaude.